Grabatzen ari garen unean gaueko ordu batak eta 29 diren honetan, Amianok eta Apezetxeak, Julen Alberdi eta Lizeagaren aurka Antiguan jokatu duten nagusien mailako lehen finalerdiaren analisia egingo dugu. Garaipena Amiano eta Apezetxearentzat izan da 22 eta 16ko emaitzarekin, eta norgehiagoka oso estua izan da, batez ere hasieran 8-1 joan dira Julen Alberdi eta Ekain Lizeaga irabazten, eta hau pixka bat Unai Amianoren hasiera aldrebesarekin lotuko genuke. Azkenean Unai Amianok hasieran falta bat egin du sakea laburregi atera du, eta behar bada hori ez zuen hainbesteraino espero, eta hor kostatu zaio norgehiagokan sartzea. Gainera Ekain Lizeaga eta Apezetxea nahiko berdinduta zeuden atzean, esan nuke Lizeaga puntu bat nagusiago zela espero zen moduan, eta Julen Alberdik hori bikain baliatu izan ere hasiera oso elektrikoa eman dio Zizurkildarrak, baina gero 12kotikan aurrera gauzak oso desberdinak izan dira, batez ere 8-1 horretatik aurrera beste Unai Amiano bat hasi delako erakustaldia eman du. Irundarrak gaurkoan sekulako ezker boleak sartu ditu, horrez gain pilota oso atzean jarri, abiadura handiarekin mugitu, eta oso kontutan hartzekoa izan da Amianoren norgehiagoka orokorrean hartuta. Esan bezala 12 berdin dute, gero eurak ere gorantza joan dira. Antton Apezetxea oso seguru, sekulako segurtasunarekin atzeko kuadroetan, eta hor 16 berdindu dutenean batez ere hortxe egon da norgehiagokaren gakoa. Izan ere, Antton Apezetxeak 2 pilota oso ongi sartu ditu ezker horman, eta gero Unai Amianok beste bat amaitu du, eta hortik aina gorriak norgehiagokatik anera bat atera dituzte. Bete-beteko norgehiagoka izan da, eta azkenean urdinek irabazi dute, gorriak baino gehiago izan direlako norgehiagokaren azken txanpa horretan. Baina aipatzeko ere Julen Alberdik eta Lizeagak orokorrean egin duten txapelketa, eta gaurkoan egin duten norgehiagoka ere noski. Beraz, Amiano eta Apezetxea nagusien lehen finalistak, Amianok eta Apezetxeak 22, Julen Alberdik eta Lizeagak 16, hauxe izan da norgehiagoka honen inguruan esan behar genuena. Hurrengoan gehiago izango zuek Kirolunea YouTubeko kanal honetan, tartean ongi izan, aio!